Kaixo, hemen panel akustikoak egiten ari gara. Gure areto nagusiko akustika hobetzeko. Kaixo, proiektu honetan negutegi automatizatu bat egiten ari gara Arduino erabiliz. Kaixo, Bizkaia Garako kideak gara eta proiektu honetan kolektiboetan ukatzen diren eskubideetaz hitz egin dugu. Nola estereotipoek eta bakarkadea eragiten duen. Atzo Algortara joan ginen San Nikolas Zabalik erakundera. Eta bertan lau migratuen eta razonalizatuen historia entzun genuen. Proiektuan gaude eta piezak imprimatu eta diseinatu dugu. Pieza hau ikastetxeko beste proiektuetako dira. Negutegia eta urpeko drona. Urpeko dronaren proiektuan gaude. Lehenengo dronen egitura sartu dugu eta gero aginte batzuk egin ditugu. Eta gero jarri diogu motor batzuk eta flotagarritasunaren oreka saiatu dugu lantzen. Laburmetraien taldea gara eta proiektu honetan berdintasuna landu dugu bi laburmetrai desberdinetan. Hello, the name of our project is Helping Your Local Community, and this project is about volunteering. We visited 3 organizations, the first one with immigrants, the second one with elderly people, and the third one with children. And we collaborated with them doing some voluntary work. Kaixo, hau TSI proiektua da eta krimen inguruko gauzak aztertu ditugu, adibidez, balistika, venenoa, hezurrak eta abar.